Frantzian krisi politiko, sozial eta ekonomikoa eta horrek eragina du hemen ere Ipar Euskal Herrian. Baionako merkataritza ganberak dio oldar berria eta egonkortasuna behar direla lehen xetasunak eskainiko dizkizuegu berehala. Arratsalde on ikusentzuleok eta gaurkoan Sarara ere joanen gara ikusi-mikusi festivalera eta ostirala izanik nola ez asteburuko proposamenak ere jarraian asteragoaz. Frantzian ez da giro eta horrek ondorioak ditu gure ekonomian ere, 10 enpresa buruen artean 7 baikor daude alere, baina kopuru hori apaldu da azken garai hauetan 8% gutiago hain zuzen. Eta gauzakola 17 baizik ez ditu inbertsioak eginen ondoko egunetan. Ekonomia adituek diote egoera larria dela. La France a besoin d'orientation, de direction, je dirais, et de stabilité. Krisiak eragin zuzena du Euskal Herrian, gero eta inbertsio gutiagorekin, enpresaburuek arau argiak eta ikuspegi zabalagoan behar dituzte, Frantziak norabide bat eta egonkortasuna behar ditu. Baikortasuna zerbitzuen arloan eta aeronautikan, kezkakaatik eraikuntzari dagokionez, iaztik 8% apaldu da, kezka merkataritzan ere, gure hiriguneetan oroz gainetik, oroar irabazi gutiago. Kezkak Frantzian munduan barna ere bai. Enpresen minoria bat da Ipar Euskadin estatu batuekin ari, baina ari garenok zinez unkiak gira, hainitz pasatu gira 0 zergatik enuanerako 15, horren gainitik etortzen da dolararen ahultasuna egiten duna gure prezioak mekanikoki emendatzen direla, eta jatanik nabari zaigu gure salmentak beititzen ari direla, gure volumenak beititzen, eta ez da munduan zehar, zoritxarrez, estatu batuetako heineko beste merkaturik, eta hola gertatzen zaikularik, epe ertainerat beharko ditugu gure ekoizpen planak hori egokitu. Orain ere enpresa gehiago sortzen da, desagertzen direnak baino, baina erne esten direnen kopurua 170 mendatu baita azken garai hauetan, eta lanean segitzen dutenen artean dudak. Izan da, lantegi buru gisa, guk ere gure inbertsioak 3 aldiz gehiago egiten betitugu segur izaiteko merezi duten egitea, eta badu bizpairu urte jadanik segurtasun falta horrek egiten duela ez ditugula erabaki horiek hartzen. Segurtasun falta horretik gainetik bada ere banketxean jokaera, heiek ere beldurra baitakute eta finantza murrizten baitute, eta ez dugu ikusten atera biderik heldu diren hilabeteetan. Zailtasunak oroa enpresek galde gutiago baitute inflazioarengatik eta zergak direlata, hori 1/3 sumatzen eta deitoratzen du, Baionaldean 25.000 lagun pasatxo langabezian dago, 5% Akitanian eta Frantzia maino pixka bat gutiago. Ongi etorri ikusi-mikusi hause da, Saran gaur eta bihar, aur liburuen 5. azoka. Denen dako da, zinez, aur eta gazte literatura da, deitu berginuke literatura, eta helduen literatura, azta aur eta gazte literaturan album ilustratuak eta helduei mintzo dira. Eta festivaluntan, albumak badira, dira ikuskizunak eta ikuskizunak denen dako dira, ere, ez bakarrik aurren dako. Denak berdin, denak desberdin, eta zu, hause da, aurtengo leloa, hemen tailerrak, itzaldiak, ikusgarriak, mota guztietako jarduerak proposatzen dituzte, gaur egun osoan, Euskal Herri osoko zenbait eskoletako ikasleentzat, aurrentzat eta bihar familientzat. Hemen ikusi-mikusi azoka honetan, protagonista bakarrak eta hondiak aurrak dira. Hasi berri gara baina ondo. Eta gaia deitzen da, denak berdin, denak desberdin eta zu. Marrazkiak egin ditugu hemen etortzeko eta ongi pasatzeko. Eman dugu paper bat, eta marrazkiak egin ditugu, eta gero mozten ditugu, eta paperaren gainean emaiten dugu. Esatu dugu marrazki bat, desberdinak ezakitzen eta zer. Barneko poza handia
uste baitut hor zinez Asiak ere iten ditugula, sinesten dut hortan. Bai ikuskizunak bizitzerakoan lagunen artean edo biharamunean familiekin, ikuskizuna ona balin bada, emozionean sartzen zirata, horrek gaitu lotzen. Gehi, eiek, aur guztiek bono bat dute, nahi duten liburua hautatzen dute, eiek, beti burasuek edo anderinoek hautatzen dute hor, aurrek dituzte hautatzen. Euskaraz, Euskara hutsean. Horiek oro eta gehiago ikusi-mikusi egonaldian. Arratsaldeon ikusentzuleoko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko momentua heldu zaigu eta beti bezala hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta lehenengo plana Aitorrek aipatuko digu. Bai, Urre, asteburu hau gure atzen dagoen norma bezain koloretsua datorre, 1000 hitzordu, 1000 proposamen, eta batzuk aukeratu nahi, eta aukeratu behar, eta nik hainbat aukeratu edo proposatuko izkizuet, gaur bertan hasita, saran ikusi-mikusi hasi bai da, eta bihar familien eguna, egun ederra aroak laguntzen badu bederen sarara joateko Jurre, eta hori nire lehen proposamena. Aurrei irakurtzaletasuna euskaraz saran sustatzea. Eta beste tradizio bat irakurtzen eta idazten hasi aurretik sortu zena, bertsoa oso gurea dena eta biziki maite duguna. Xilaba ere badator eta Xilaban arituko den bertsolari bat eta txapeldun haundi bat, bertsolari izugarri bat, Andoni Egaña eta Patxi Idiart arituko bai dira gaur arratsaldeko 7:00 hortzaitzen etxeko borda jatetxean, 27 eurotan afaria eta bertsoaz gozatzeko parada, esan bezala, asteko saran idatzia euskaraz. Aurrentzat eta gero bertsoak Jurre. Oso ongi, eta nik bertsotatik musikara salto egingo dugu, nik bihar bertan iraganen den egun bat aipatuko dizu, eta zuzen gaita eguna ospatuko dutelako Donapaleun herri soinu elkarteak antolatuko du, eta gaita instrumentu berezi hori omentzeko egun osoko programa antolatu dute. Goizeko 8:30 dianak herri erdigunetik hasiko dira, eta 11:00 ziganten desfilea izango da. Ondotik Gaitistaneko orkestrak kontzertua eskiniko du. Arratsaldean berriz gaita kontzertua izango da Zinemagelan eta arratsaldeko 8:00 aurrera musikoak izango dira plazan. Eguna Kalume taldearen kontzertuarekin bukatuko da. Beraz, esan bezala eguna proposa dugu bihar Donapaleun gaita omentzeko eta musikatik beste plan batera. Bai, ala da esan dugu, asteburu koloretxea dugula, 1000 hitzordu eta beste bat ere aipatu nahi nizuen, akaso atzean gibelean kolore grisago duena etxe bizitzaren gaia justu Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian bereziki hemen kostaldean, baina oro har denean izugarrizko arazoa bilakatu dena, bada alda elkarteak, badakizue, auzoetan eta laguntzeko edo arazo dituztenei laguntzeko sortu zen talde honek etxe bizitzaren gainean izugarrizko lana egin duela, bada bihar auzolan eguna antolatu dute, gaur arratsaldean hasita, baina batez ere bihar garatuko dena, egun guztiko egitaraua lehen lerroan etxebizitzaren gai hori jartzeko, hitzaldiak, antzerkiak, bazkari herrikoia, hainbat eta hainbat proposamen egun guztian zehar, eta gauean bukatzeko, kolore gris hortatik, gure kolore edo gure atzen dagoen kolore hau hartzeko, bi musika talde izugarri izango ditugu arratsaldean, beste batzuek lagunduta, baina Zea Maiz eta Tapia eta Leturiaz gozatzeko aukera izango dugu bihar Baionan Jurre, eta hori nire gonbidapena, antziga bezin den etxebizitzaren krisia, behintzat horren inguruan bildu, gogoeta egin eta baita gozaetzako ere. Ikusentzuleu ikusten duzu, 11 plan dituzue Ipar Euskal Herrian asteburu honetan, gu igandean itzuliko gara beti bezala astekarearekin, eta gaurko saioan justu Zea Maizekin bukatuko dugu. Izan ongi! Zerbait utzi beharko dut, betzat eurik